Ongi etorri adiskide maiteok Eneagramara, giza pasioen mapa koloretsura. Gure gaurko gonbidatua limoi bat bezalakoa da, neguko fruitua, sukuz betetakoa, goizetan garratza eta beti vitaminikoa. 2 urteren artean jaio zen Elisaren biloba. Abeslaria da eta maiabiarra, ambiziotsua eta donostiarra, ahots eder eta estilo propio baten jabea, bideoklip luzeen protagonista eta dokumental autobiografikoen zuzendari. Gaur, Eneagramaren laguntzaz, hobeto ezagutzeragoaz, Izaro. Izaro, ongi etorri Eneagramara. Eskerrik asko. Ze ondo, zuemen izatea. Plazer bat, egiz esan. Eneagrama entzun eta zer etorri zaizu burura. Esan diztugunean, etorri Eneagramara. Lehenengo zura arpeixe, etorri jata burura. Eta gero, etorri jata nire lagun bat, Eneagramen supersalea dana. Eta pentsatu berak oso gustora ikusiko da bela, behin ni hemen egon da gero. Esan diozu lagunari, edo sorpresa bat izango da. Bai. Oso ondo, hortxe agur bat lagun horrentzat momentu honetan. Sarreran esan dut ambiziotsua zarela. Ez dakit nola hartu duzun adjetibo hori, ze ambizioa bada gauza on bat, baina batzutan emakumei egosten zaienean ez da inona, ez? Bai, hartzen dau kutsu negatibo bat, baina nik uste dut ona dala, eta nik badauka dala, eta horri esker, eltzen nabilen lekuetara bebai, ez da? Badeko lan neka ezin bat. Ambizioak, amets handiak, bai. Baina baita ere sekulako lana, ez? Bai, buru gogortasuna bebai, eta kompromiso handia bebai, behar da. Eta egunero pixkat egitea. Nire gustatzen jata lan, egunero pixka gauzak egin. Atxedenik ez duzu hartzen? Atxedena hartzen dut, sasaian arabera, batzutan oso gutxi, batzutan gehiago, baina egixe da azkenengo urtetan ikasi dola hartzen atxeden aktiboa. Atxeden hartzen nabilenien, benetan horretara atxeden dedikatu eta egotea. Eta nola egiten da hori? Nik uste mentalizatzen. Badakizula nire soinu teknikariak esaten dau, beraineko deitzen da, eta berak egun batzuk aukeratzen ditula diela saneneko. Terdu nik egiten dut nire, eta niri izendatu dut Santa Izarin, izendatu neban. Eta egun hortan egiten da, santu horrek nahi da bena, ez? Eta nahi bozu, momentukue. Eta ondo tortzen jataz. Nolakoa da Santa Izarin egun horietako bat, adibidez? Egun euritsua baldin bada, normalien seriren bat ikusi, osorik. 8 kapitulo. 8 kapitulo. Sofan etzan da, mugikorra nahiko aparte, kaso gehiagin barik, eta gozo gozaldu, amaiketako gozoa dartu, gozo bazkaldu, eta mimo guzti horiek labadora jarri. Bueno, hori ez dakit atxedena den, baina... Baina niri gustatzen jata gauzak bere lekura itzultzea. Eta zerotik astea bezala. Bai, jartzia dana zeron, bai. Oso ondo, inbidia ematen du, zure... Bai, gomidatzen banauzu Santa Izarin egun horietako batera, gustora joango naiz. Edarto. Bueno, edo zer kasutan ambizioa dela eta, edo, beste faktore askorengatik noski, goranzko karrera egin duzu, goranzkoa izan da, aspaldi jarraitzen zaitut, eta, zeure gitarrarekin hasi zinen jotzen eserita, esan dezagun, eta gaur egun espektakulo handi baten jabe, Andre eta jabe zara, ez? Betetzen dituzu estadioa, betetzen dituzu hori espazio oso handiak, publiko oso zabala daukazu, ez dakit bideo horretan ez galtzeko zer egiten duzun, zerbait egiten baduzu, ez? Esan edut da guztia, nahiko planifikatuta dagoela esango nuke, ez? Bai. Eta nola egiten da planifikazio horri heltzeko eta bidetik ez ateratzeko, gogoratu egiten duzu orain dela 10 urteko Izaro hori? Bai. Niretzako duela 10 urteko Izaro hori bada faro bat. Eta batzutan, itxaso sakarregia bada, edo bizkorregi basoiez, edo bortzitzegi basoiez, faroaz da ikusten ondo. Eta, baina gustatzen jata galtzen badot biztaz, gogoratzie begiatu faroa. Eta hortik abiatu. Bai egizean, niretzako guk lantaldean garrantzitsua da guretzako plan bat egitea, plan luzeak aukitzen dugu normalia, 2 urteko planak aukitzen dugu, baina beti jakinda planak diela mugigorrak. Eta batzutan gauza batzuk ez dela urtetzen ondo, eta beste batzuk bai, baina behintzet bidea jakin zein dan. Eta gero altzara pixkat aldendu, edo atzera egin. Mapa hor daukazu, baina mapa auki behar da, bai.
Lantaldea aipatu duzu, eta imaginatzen dut, lantalde zabala izango dela, ze gauza asko dituzu mailaren gainean, ez? Ez da bakarrik musika bera, hori litzateke gunea, erdigunea, baina gero koreografiak, lehen zenuen dantzatzen, orain pilo bat dantzatzen duzu, sekulako, espektakulo dantza, espektakuloa ere ematen duzu, ikusentzunezkoak, gaur egungo zuzeneko tama oso garrantzitsuak bihurtu direnak, estiloa bera jantzitegia ere oso importantea da zuretzako, eta ikusten da hor ere, estilo propio bat markatzen ari zarela, marketingarekin zer ikusia daukan guztia, ez dakit oso kontrolatzailea zaren eta gauza bien guztien gainean zauden, edo esan bezala lantalde badokazu eta usten diezu aiei ere berea egiten. Desente kontrolatzailea naz, bai? Kontrolatzaile tipo diktadorea, edo... Ez, hainbeste. Tipo tiranoa ez, tipo lidergo kontzientziatua bai. Lidergo kontzientziatua. Bai, eta bai, egia da batzutan, eta hau indot berba artista hasi berri askokin, hasi berri izan direnak beraien lantaletan lidergo papel bat hartzen, orain arte hartu ez dutena, eta batzutan agintzeak atzatideko zainbeste gauza negatibo moduen, ez da, jendeari emototze beldurra hundixe, baina egia da, ez baldin badago... faro bat, ez baldin badago lidergo bat, proiektuak ez du funtzionatzen. Eta hori, askotan justu azken aldi hontan berbain dut jende desentekin nola egin hori, ez? Eta kendu gainetik agintzen egotearen karga kulpa edo. Eta mentore lan hori egin duzula diozu, ez? Gazteagoak direnekin. Bai, eta ez neamen imaginatuko gingo nukenik, baina bada zehozer interesgarri, ikasi duzuna zuk zeuk, eta... Bai, eske ikastezu egiten. Eta gu bulegoan talde txikia gara, normalien bi ibili izan gara, Sergio eta biok, bulego lanean, eta orain Anderre bebadekogu, oin gara 3, baina gero egia da sormenetan niri gustatzen jatela desente armi-arma zare bat montatu, eta igual zu armi-arma hori zara, baina badakizun nork dakin jantzitegia ondo egiten, badakizun nork dakin koreografia ondo egiten, eta gero bai lusatzen dozuz, ez, zure eta horiekin elkarlanean... Eta gero hor bai dauket konfiantza handia. Esateko behitu jaiotz koreografoa. Hauta egin nahi dut, proposatu idazu zerbait. Eta hor bai, ja, konfiantza handia dekot. Behin topatuta pertsonak, hor bai. Baina oinarri sendo badago, eta ezaguera bat, persona horien ezaguera bat, eta orduan horien eroso zaude lider paper horretan. Eta sentitzen oso maitatua lantaldeakin baita. Eta guztiot dinamika oso polita deko gule, eta baita laguntzen dozti asko markatzen, eta baita atxeden hartzen. Eta orduen oso dinamika polita da. Berri hori de atxedenaren ideia, importantea da. Nietzako superimportantea da. Hori ere ikasi duzu, agian hasieran hasi zinen oso fuerte atxeden gabe. Bai, atxeden hasieran nietzako zangauzatesnak existitzen. Eta gero nire, jogan jarraitzen dudan emakume batek, esate ban, there's no rhythm without pause. Eta da berez super obioa, baina esan zeban momentuan ulertu neban da zanaben egia da ez dau erritmorik pausarik gabe, eta niretzako orain pausa da erritmoaren parte oso garrantzitsu bat. Batez ere karrera luzea aurre ikusten baduzu, ez da? Gauza bada 2 urteetan erretzea, baina ez da hori ideia. Ez da hori ideia, maratoi luze bada ideia. Inork ez du nahi zu erretzerik. Beraz posten naiz, atxedenerako toki hori topatu duzulako. Kontaitu zeo zer zure haurtzaroari buruz? Bale. Musikarik bat zegoen haurtzaro horretan? Bai. Musika pila bat zegoen, baina ez zegoen inor musikan espezializatua zanik. Nire amatan nire eta biak izen dioso musika zaliek, kriston pila dantzatu dugu etxien, musika asko entzun dugu, asko abestu dugu, ipuin pila bat irakurri, antzerkei pila batein, izen da oso pila bat ikutu elkar, izen da oso etxe... ez dakit. Sormenari... Bai, leku handixe monjakona, eta hori ez dela bilatu leku bat baizik eta ekidinezin jazala, hori existitzea. Eta orduen baikaro niko goratzen dut, nik umetatik kantak egiten nizkiola gauzei. Ogeari adibidez, nire gauza guztoko nahi. Ja nik uste nahan denok egiten genitula kantak. Eta gero kontratu nintzen, eset. Edo bustinez mikrofono bat egin eban eskolan, algendun bakoitzak nahi bana egin.
Nik mikrofona Batzuek egin kotxe bat eta zuk mikro. Eta ibiltzen itzen, hoxe, erreportari lanak egiten, telebistan egongo nitz moduen, etxeko jardinat erakusten. Hori, atril bat erosine ban, trikitrexa jotzen gendulako, normalien maiabin danok, eta etxera altzen nintzenean, pintzen aban estutute, hor mikrofonoa sartu, eta zan nire mikrohanka. Eta beti egonaz horretara, pelikulak ikusten ditu nien dialogak ikasten ditun, eta aktori izan nahi neman, eta gero dantzak ikusten ditu nien dantzak ikasten ditun, da dantzaria izan nahi neman. Bueno, eta hori guztia lortu duzu, ez? Eta guztiot musika dela, justo hori dena batzen duen disiplina bat. Bai. Beintzatzuk jorratzen duzun moduan. Bai. Beraz, haurtzaroko ametsak bete dituzula, esan daiteke. Bai, incluso superatu. Bai, superatu asko. Bai, asko batik, bai. Eta asko pentsatzen duzu haurtzaroarengan edo gaztaro, bai. Baina modu nostalgiko batean, nostalgikoa zarela esango zenuke. Usteot banazela nostalgikoa, baina usteot bebai nire umea dekotela oso bizirik. Ez dago oso urrun, beti dago hor. Nahiko gertu usteot gainera, nahiko komuninuen bizinazela nire orain arteko izara guztiekin. Eta ez da egonola apurketarik. Eta orduan politiekin jata batzuei lagundu beraiek egin izan ez zutena egiten, batzutan ume horri eskatu, igual ni atrebitzen denazna egiteko indar bat, eta orduen hor goiez komunino baten izaro pila bat. Eta orduen oso konektatutu nahu bebai nire familiari, haurtzaroko oroitzapen guztiei, naturarekin, beti aukiot bai oso hartu eman sanoa, gertukoa, eta horrek emote osten nahiko patxada, naturak egiz esan. Ze orain Donostian bizi zara, baina askotan itzultzen zara herrira? Orain gutxitan itzultzen az herrira. Oso gutxitan. Bai gurasoekin saiatzen az elkartzen sarri, hori bai, baina herrira gutxi itzultzen az, eta herriko lagunak ere gutxi ikusten ditut, batez ere jiran gaudenean, kasi ezinezko aiten zaidalako bueltatzen ibiltzea, baina bestela bai, gustatzen jata asko mundu guzti horiek elkartu da ibiltza, eta lagun ezberdin talde ezberdin asko elkartzia gustatzen jata bai. Hori galdetu behar nizun apur bat, ze imaginatzen zure mundu eta zure bizimoduarekin lagun gehienak izango direla, edo musikariak, edo musikaren inguruan dauden hoiek, ez? Nola mantentzen da harremana, batez ere oso sartuta zaudenean, bira batean, ez? Zaude aparte, pixkat oiko mundutik nahiko aparte, nola konektatzen duzu gero musikariak, edo espektakuluaren munduan ez dauden lagun hoiekin? Zaila da, ze suposatzen dut adibidez, atletek sentsazio berdinokiko dutela, edo aktorek grabatzera doazenean pelikulak eta igual oso luzeak direnien, eta zauzenien pixkat mundu paralelo baten, zaila da batzutan, eta askotan egin dugu berba gure barrukok, zaila da batzutan esplikatzea kanpoan dago norbaiti, barruan zer pasatzen dan. Zaila da. Eta egixe da, aurreko sasoien, limoien sasoien, bai zaiatzen nintzela dena egiten. Lagun danak zaintzen modu oso eguneroko baten, atxeden egun horiek erabiltzen aizialdirako, eta orduen ja esan atxedena, eta orduen ja bola egiten zan handixe egixe. Eta bai gauza bat ikasiotena limoiak eta gero ja 0 de enero begira, lagunei esatea, biran sartuko naz, eta itzuliko naz. Eta egia da, lagunak daukate eskubidea batzuk zateko ondo baina nien asegongo bueltan, ez? Eta beste batzuk bai lasai, jun, eta etorri, ez? Gertatzen da beste prozesu askorekin, amatasunarekin, ez? Badauz batzutan prozesu batzuk nun pixkat, behar dozun espazio bat, denbora bat, eta gero itzuli, eta gero. Eta hori bai da oso interesgarrixe, eta kendu oste bai kulpa asko gainetik. Orain, zaindu behar dut, hau, eta gero hau. Eta badaukeaz, kasualidades, jira hontan lagun desente egin ditut, batez ere bi oso onak, medikuak. Eta, karo, elkartzen garenin irurok, gaixe da ospitalea. Eta orduan bizinaz, baiko pozik. Zerako parranda, ez? Kriston parranda, baina egixe da gainera, beti nahuela aurre egidazten, egunero. Baina zeurea, ez da ekizer dekot. Baina zer dokazu, hipokondria puntu bat? Ez da hipokondria, baina bai, eski hipokondria zer da? Da, asmatzen dituzunan ez dauzkazuran gaixotasunak, ez? Ni normalin ja estarria pikatzen hasten baiata, ja... Baina gian garrantzik gehiegi ematen diozu, igual horrela eginda, pasatzen den zerbaiti. Batzutan bai. Paranoiaren esparruan erartzen zara. Bai, batzutan bai. Kontzertu oso garrantzitsuak baldin badauz adibidez. Edo zer gauzak, ez, alertan jarriko zaitu. Bai. Kontzertu handi bat baldin badau, norbaitek doministiko egiten baldin badau ni nauen leku berean,
Mundua akabatzen da. Bai, ni banoa. Osea, urru. Baina hori be, nire buruari baimendu hotzet. Piskat kontzertu haundiak eta dauzenien bitartien edo asko direnien. Eta, karo, azkenien, gero ni oso konprometiba sentitzen hasi nire lanarekin. Eta urtetzea holtza batera, nun jendeak sarrera bat ordaindu duen, ni abesten entzuteko, eta ni gaixorik egon. Badakit, batzutan ekidin ezina dala, ez? Ez da, zure errua izango. Baina, aldo da neinean, saiatzen az, behintzat, ni bilinazelako nire bizilagunak esaten dozten moduen txarto abrigatuta, ez da izen horregaitik, ez? Eta, baina bai badekot momentu batzutan germenen paranoia bai. Esan duzu lagun batzuek esan izan dizutela nien naiz egongo, benetan gertatu zaizu hori? Bueno, ez naiz egongo ez igual, baina bai... Ostasun bat. Berriz irabazi behar izatea lagun horiek edo... Bai. Lagunik galdu, ez duzu lagunik galdu? Ez. Baina, bueno, alrebez ere gertatzen dela, batzutan, eske jendari gertatzen jako, inkluso bikotea botatzen dutenean. Beste rollo batean sartzen direla, eta desagertzen. Eta zukitxaroten dituzu, ez? Azkenean, eta lagun batek baina esan zidan... Apurtu arte, ez? Eta lagun batek baina esan zidan, bera orain managerra da, beste batzuen eta esan zidan, lagun hon baten papera ere bada itxaroten jakitea. Eta hori esan zidanetik, balasaiago bizina, segia esan, bai. Zu lagun hona zara? Bai, nik uste lagun hona zela. Bai. Eta nola daramazu fama? Zu pertsona ezaguna zara? Ez dut esaten igual akosatuko zaitu zenit kaletik, baina egongo da momenturen bat, zein eta jendeak errekonozitu, zurekin hitz egin nahi, zurekin argazki bat egin nahi, agian ez da momentua. Nik ikusi zaitu Durangon hor oso profesional ibiltzen zara, hori da tokia hori egiteko, baina agian beste momentu batean supermerkatura zoa zenean, ez daukazu horretarako gorputzaldirik, ez? Ez, eta egixe da lehena, hori, limoien sasoio hortan, ni ez nintzelago nire honenean, momentu baten ja gorroton eban kalera urtetzie. Ze egixe da, Euskal Herrian, garela jente nahiko errespetuzko jentia gara. Eta jentiek ezaitu gehiegi molestatzen, baina zuk badakizu, ezagutu zaituztela. Begiradak, zurrumurruak. Bai, eta zuk hori dana badakizu. Eta ez da ez gertatzen, baina hori da, bueno, ez realidade bat. Eta nik garai hartan ene banai. Nik nahi naben kalera urten eta kalean egon, eta listo, ez? Eta buelta hori dana emon eta gero, orain oso gustora nau. Eta bira amaitu genunetik baita, nik jendeari helarazin nion mesua, bai da, kaletik ikusten bagara agurtu. Eta orain, ezke oin hor nago, eta nahi dot, eta agurtzen dut jende asko kaletik. Hemen ere geratzen da esan da. Eta zer dela eta bajoi hori limoien biraren ondorioa izan zen, edo horretik zetorren... Nik uste izen zela dena, baina uste berezik izen zela nekea. Enintzela erre. Egia da, guk esteko gula kontzeptu hori, baina zatu batuarre jarri zioten burnout, ez da, erre. Eta nien nintzen erre. Eta konturatu naz, nekea dala igual etxairik handiena. Ze beste dena ezin da egin nekatuta zaudenean. Eta bai, bani hor nekatu nintzen asko, pasatu nintzen frenadaz, eta konturatu nintzen nik usten ebala fama. Eta bapatin ezaguna izatearen hori dana, ondo nera mala. Eta, karo, pandemia etorri izan, justo limoien gira estrenatu behar gendun martxoan. Eta hor gelditu ginen hortan, hasi zien gauza asko pasatzen. Alde batetik, gira guztixe jauz izan, eta izen zan oso momentu fuerte bat guretzako, nik planteatu neban aberremen amaitzen zan nire karrera, nintzen pentsatzen ze beste ofizio izango zan reala niretzako egiteko, enaen topatzen. Eta orduan izen zan momentu kritiko bat, baina gero, aldi berien, mundua gelditu zan, atea itxi zan etxekoa, eta ni inoz baino, azkenen gurtita baino posa uneuen etxien. Eneban urten nahi. Osa, pena emoten sosten deseskaladak. Nora noa ni orain. Eta hori sorpresa bat izan zen, ez? Eta zantzen nuen, hemen zerbait gaizki egiten ibili naiz, edo zerbait ez joan. Bai, eta orduan bai konturatu nintzen, hor, klaro, apuntatu nintzen psikologo batera, eta hasi nintzen hori lantzen da berak esan sosten, zu bide batean zoi esenien, nun baitera heldu naixen, oreka pixka topatzera, karo, azkeran ez dakizu proiektu ondo jungo dan, eta zuzuaz, tiki. Eta korrikazoaz, eta dana apartatzen dozu, ez da? Eta berak esan sosten, apartatu dozun guzti hori, zuk uste oso apartatu dozula. Baina momentu bat etorreko da, elkartuko dira, eta jezarreko dire zure aurrien, eta esango zue, stop. Eta hori insostien niri, stop. Azin nintzen aukitzen arazoak sardakin. Arazo serioak.
Eta orduan esan egan, bale, stop, eta guazen ikustera esan zian psikologak, zer nahi dotzu esan zaratak ez? Jesarriko dugu hemen, eta zer nahi dotzu esan. Eta horra nintzen, konturatzen, benetan mediatizazioak nigan zepixu aukieban. Eta beste iritzi etengabeak, beste epai etengabeak. Lan egitea beti biztan. Eta gainera, ikasi ere bertan, ze, karo, guk egiten dugu lan, bakoitzak bere baliabidekin, zuk buruan deko gauza bat. Baina gero baliabideak die baliabideak, eta askotan frustrantea da, eta askotan salto handia da burutik fizikora, ez? Baina egiten dozun hori be, egiten dozu zuzenien, ikaste oso zuzenien, kantatzen, jendean aurrien. Aurgune guztiak biztan, Biztan. Eta da, berez, oso ederra, baina oso raru edabe bai. Bueno, Izaro, amets handiak, karrera oparoa, luzea, horre ikusten duzu, ze amets geratzen dira hor betetzeko? Pila bat. Bai? Bai, eta gainera ametsen alde ona, dala betetzen dituzula eta jaiotzen direla berriak. Eta ez da inoiz amaitzen, ez? Ez da inoiz amaitzen. Da pixkat... Eta hori ona da, ez? Hori esango zenuke ona dela. Niretzako bai, zeru muga bat moduen da. Ez? Niru da zan, zaten bala, zergaitik goazen zeru mugara eta inoiz ez bagara heltzen zezentzu daukan zeru mugak, ez? Ez inoiz gelditzeko. Eta niretzako badire pixkat hori ametsak beti mobitzen egoteko. Ba oso polita, esan duzuna, eta oso esanguratsua ere, esango nuke, ze bakizu hemen, zure erantzunetan hobe esan da, beti zerbaiten bila gabiltza. Beste zerbaiten bila gabiltza, eta beste zerbait hori zure enea tipoa da. Baina horri buruz ez dut nik hitz egingo, horretarako beste lagun bat gomidatuko dugu, bera da, Jokin Amestoi eneagraman doktorea. Guaintxe sartuko zaiguna. Txala bere bat, Jokin. Bueno, Jokin, Izaro, aurkezten dizut, baitu? Izaro! Izaro, Jokin Izaro. Urte askotarako! Adi egon zara, ez da? Baruen gogoa, ikusi zaitut askotan. Bale. Bai, zurriolako ondartzan ere bai. Zur, holtza gainean kantatzen. Ez esan, bai. Eta nire eran. Bai, nire horrego nintzen. Pasaren jasaldian? Bai, bai. Ez ginen ikusi. Ez. Bueno, orain bai, orain iruro gaude hemen batuta. Gaur hemen. Eneagramak batu gaitu. Bueno, ze iruditu zaizu? Informazio asko eman diguzu, Bai? Bale. Oso eskuzabala izan zara erantzunetan. Aitortu beharra daukat gauza batzuk despistatu egin nautela, edo deskolokatu egin nautela, zure erantzunetan. Ez daukadala hain argi, kasu honetan. Bale. Eta ala denean, ondo dago, ala onartzea. Bai. Pare bat galdera prestatu ditut, eta ea horrekin ideiak zehazten ditugun edo argitzen ditugun. Bai? Gero hiru aukera emango dizkizuegu, eta zuk aukeratu... Bale. Nahi duzuna. A, B edo C. Hori da. Test moduan. Izaro, itzordu garrantzitsu baten eguna iritsi da. Kontzertu erraldoia daukazu gaur gauean. Hilabeteak daramatzazue gaurko zuzenekoa prestatzen. Esnatu berritan, zer datorkizu burura? Hiru aukera. A. Gaur nire onena emango dut. Desiatzen ari naiz estenatokira igotzeko. It's showtime! Vale. B. Ez dut bat ere ondo lo egin. Amez gaiztoa izan dut. Gaurko kontzertua desastre bat zen. Espero dut horrelakorik ez gertatzea gaur gauean. Bestela, akabo nire musika ibilbidea. Eta C. Urdurinago. Lasai Izaro. Egin beharrekoak egin edode. Hartu arnasa eta bota sakon. Dena ondo joango da. Bale, nik uste dut gehiena C izango zala. Zure burua lasaitu. Eta gero C-A, holan jutena zela, egun guztian zier. Baina A da, nire onena emango du. Showtime. A da, it's showtime, eta C da lasai. Ondo jongo da, eginda dago. Ordan disfrutatzeko grina hori. Eta gero showtime. Eskerrik asko inabarduragatik. Bale. Balio dit. Bale. Bigarren galdera bat. Kontzertua sekulako arrakasta izan da. Bale. Eta asko gozatu duzu. Showtime. Urrengo asteko agenda libre duzu. Kompromiso garrantzitsurik ez, behintzat. Hiru aukera. A. Oporrak. Ja, behar nituen eta baditut. Eskapada eguzke egiten duen leku batera. Ondarta itxasan bainatu, toaia gainean, buelta eta buelta. Ez dut besterik egin nahi urrengo egunetan. Bale. B. Tentagarria. B. Lo eta lo. Despertadorerik gabe esnatu. Lasai gozaldu novela bat irakurri aspaldiko partez, lagunekin elkartu, agian zinera joan.
bizitzako plazer txikiak. Horrekin kargatuko ditut pilak. Tentagarria. C. Abesti berrien hitzak idazteko ideia piloa ditut. Melodia batzuk grabatuta. Momentu aproposa, kantu berriak sortzen hasteko. Tentagarria. Disekzionatuko dut. Bai. Normalean, C hori juten da paralelo nire bizitzakin. Sormena. Orduen ez dut normalien agendatzen. Da gauza bat nirekin doana. Orduen hori egongo litzateke jiran edo ez, edo oporretan buelta eta buelta, beti hor dago. Orduen hori nirekin. Eta gero, aste batokiko banu libre, usteot, normalean nina zela geixau, placer txikietan rekargatzen den pertsona, baina pare bat egun txikiekin rekargatuta gero, oportan jungo nintzen. Ondartzara buelta eta buelta emotera. Beraz, egin du A, B eta C-ren mix bat. Ja. Eta hori ere bada esanguratsua. Ah, bale. Dena Bueno. nahi duen edo dena Bai. egin dezaken norbait da. Eta behar duena. Ados, Izaro, Bai. Prest Egiaren al momentua. zaude? Prest al zaude? Zein eneatiporekin egiten duzun bat jakiteko? Bai! Izaro, adi! 7. eneatipoarekin bat egiten duzula ondorioztatu dugulako. Vale. Eta Hori da, zer nolako- barkatu, baina hori nik badakit dela entusiasta. Hori Eta zein da, nik bere ez. erreakzioa ikusita, esan behar dut, asmatu egin duzula. Ea, Ikusiko dugu, irakurri baina ezaugarriak, hortik doa. baina bintzat erreakzioa entusiasta izan. Zer nolako pertsonak izaten dira? A ber. Pertsona hauentzako bizitza emozioz betetako abentura izaten da. Eta Ados. esperientzia ugari eta ezberdinak eduki nahi izaten dituzte. Bai, baina gero egixe da ez nazela ainabentura zalea. Osea, bai, baina Baina ezaguna zaizun terreno horretan. gustatzen zait, hori, gauza txikiak eta egunerokotasun bat ezaguna dan comfort zone, niri gustatzen zait. Bueno, Bai, eta lehen aipatu dituzun gauzengatik esango nuke gainera hori baduzula zure Bai. egunerokoan eta garrantzia handia ematen Bai. duzula. Bai. Pertsona hauek orokorrean energia asko izaten dute, plan asko egiten dituzte, talento handikoak dira, sortzaileak dira, eta pontxamolde irekia izaten dute. Kasu honetan, Ados egongo nintzateke. Bai. Bai, plan asko bai, talentua bai, sobran. hori ez dugu zalantzan jarriko, baina adibidez energiarena. energia bai. Bai. Baina egixe da, gero banazela oso behan egotekoa kapaza luzaro. Ni egon alnaz, egun oso bat, hori, serie bat ikusten, Eta elkarrizketan zehar zaintzarena asko aipatu duzu. bai, orduen banaz, Atxeden aktiboarena. bai, ez naz oso, zena esaten da, kulo inkieto ere ez. Energetika bai, baina gero patxada dekot baita. Orduan ez dakit hori zer dan. Bai. Bueno, Nik uste dut bateragarriak direla, bi Vale. kontzeptu horiek. Ados, ekintzaileak izateaz gain, beraien pasioa ingurukoi transmititzeko gaitasuna izaten dute. Zuk, zein lortzen alduzu. interesgarrixe. Nik uste baietz. Eta gainera hori da askotan azpimarratzen doztien zeo zer. Justo lenguen lagun batekin elkarrezketa bat nola egin pentsatzen esaten zidan zuk egin zure pedagogia karismatiko hori. Eta esan nuen ez dakiz zer da, baina egingo dut. Beraz ondo goaz, Oso eh? 7. eneatipoko pertsonak arlo batean buru belarri sartzen direnean, askotan arrakasta izaten dute. Gauza bakar batean arreta jartze ordea ez da erraza izaten pertsona hauentzat. Gai dira proiektu bati gogo zeldu eta handik gutxira bertan behera uzteko. Zuk ez dugu zalantzan jarriko zuk arrakasta lortu duzula, baina sarritan izaten alduzu gogoa egitasmo berrietan murgiltzeko. Bai, adibidez, bainaz multitasker, hori egia da. No, etxean lanean gabizanien egixe da nire bikotea dala bide bat, unitasker, eta gauzak bat egin, bat amaitu, beste hasi, beste amaitu. Eta nik denak batera egiten ditut. Dena batera hasi, dena batera garatu, eta dena batera bukatu. Suposatzen dut bi persona moda garela, lan egiten dugunak horrela, baina gero egixe da, kostatzen zaidal, adibidez proiektu eta abandonatu, ez zindot. Liburu bat irakurtzen hasi, ez gustatu, baina ezin dut, bukatzen dut. Bai, Bat bakarra ez dut bukatu, bakarrik bat. Ez dut Eta hori, esango. liburuen kasuan, alegia ez danean bete beharra. Hori, gustatzen zait, baina zerbaitekin Behin hasi zerbait hasi, banaz, amaitu. Ados. albaldin bada bukatu. Eta horrek zalantzak pizten dizkizu ez? 7. eneatipoarekin agian... Bueno, tira.
egia esan zaila da gero berezitasun guztiak bat egitea, bai. Eta gero gainera gogoan izan azpitipoak daudela, gaur ez ditugu aipatu, baina gero ñabardurak egoten direla batetik besteetara. Gero bidaliko dizkizugu emailez, nahi Bale, osondo, bai. Zazpigarren eneatipeko pertsonak plazera etengabe bilatzen duten horietakoak izaten dira, eta hori dela eta konpromisoa saiesteko joera izaten dute. Zero patatero hori, Zero. Behin baino gehiagotan aipatu du konpromisoa. Bai, oso komprometituan az, eta gainera plazeraren... plazera eta soriontasuna lenguan irakurrenan justo zer diferentzia dien plazera eta soriontasuna. Eta plazera dela hori momentuko gozamen bat, ez da? Eta beste dela egoera egonkorrago bat. Eta egia da ni egoera egonkorragokoan azela. Nahiko fanan az ezerrez egitearena. Ez naz, holan plazer bilau behar dut eta enaz plazeraren jonkia, zentzu hortan ez. Orduan hori ez da, nire... Ados. Hala ere, eta gauza bati buruz hitz egin nahi dugu gaur. Aipatu izan dugu batzuetan, edozein enetipotan ere gertatzen da, desorekak ematen direla. Adibidez, ondo ez gaudenean gure buruarekin, edo momentu, estres handiko momentu bat bizitzen ari garenean, eta zuk estresari buruz asko jakingo duzu, jakina ala beharrez zure lanbideagatik, ez, batzuetan desorekatu egiten garela. Eta orduan, tendentzia izaten da beste eneatipo batera jotzeko. Eta gainera hor lotura zuzenak egoten dira. Ez dugu beste dozein eneatipora salto egiten. Adibidez, 7. eneatipoko pertsonen kasuan, joeretako bat izaten da lehen da biziko eneatipora jotzea. Eta zein da, gogoan izango duzue, bemaino gehiagotan, aipatu izan dugulako. Lehenengo eneatipokoak. Lehen eneatipoko pertsonek orokorrean perfekzioa bilatzen dute etengabe. Baina, askotan horren menpe, horren esklabu bihurtzen dira, ez da? Sekulako zama da. Gogorrak dira beren buruekin. Bai, eta besteekin ere bai. Eta gero gainera, hori, gauzak ondo ateratzen ez direnean batez ere, oso gogorrak dira. Haien buruarekin frustrazio handia izate dute, baina besteekin ere askotan nolabait ere hori adierazten dute. Hori zuri noizbait gertatu zaizu, Izaro? Ez, egize da, banazela nahiko, perfekzionista, ez dakit zein denitzen, bai nago oso adi, eta bai gustatzen jata badakidanez gauza pila bat ezin direla kontrolatu, aldena kontratuta badaramat, gero deskontrol hori izango da txikiagoa. Gero banazadi gauza bati zazpiri beharrean. Baina gero egize da, kontzertora urtutzen garenan adibidez, koreografiako bat dantzariekin da kolaboratzaileekin da dena izaten dira. Alda hanka sartu. Orduen, norbaitek hanka sartzen badau, lasai sartu. Osa, ez da ezagertatuko lasai. Baina, orduan zentzu hortan... Lidergo positibo hori, lehen aipatu duzu, bai. Ez da hainbeste zerbait espalda guztiz ondo. Zorroztasun hori. Eta ez dara hain kontrolatzailea agian orduan. Ez, baina bai gustatzen jata gauzak ganoraz egitea. Baina ez da ekstremista. Ados. Eta gero badago beste ñabardura bat lehendabiziko eneatipoko pertsonetan ematen dana, eta hori galdetu nahi genizun, ez da? Askotan pertsona hauek, perfekzioa bilatzaren ondorioz, zaila egiten zaie pertsona hauei erlajatzea eta orainaz gozatzea. Beti egin beharra plazeraren gainetik egoten delako. Eta batez ere, estres handiko egoeretan edo ardura handia dagonean. Zuk nola daramaz hori, gozatzen duzu benetan gero momentuaz, ala kosta egiten zaizu. Gozatzen dut desende momentuaz. Bai, eta gainera, hortan nahiko gogoratzen duten nire buruari bizitzak ez dekola zentzurik. Osa, esan nahi otesteko. Tordun, guk noizbait norbaitek balkartu ziren da gizarrakia aurrera zoien, da gizartea ere bai, eta erabaki eban, logiko izango zala, podcast bat egitea, ez? Edo, ez? Denok bizitzea olako pixuetan, eta existitzea zergabidea, eta zuke inbersetea zure, ez? Zertifikatu elektroniko bat, eta, Izenpe, eta esan nahi bueno, ozeanoa da superederra, eta guk erabaki dugu zentzua dekola, hogazuna, besa, eta ez, matematika horietan bizitzea, ondo. Orduan nik askotan pentsatzen dut. Hau da dekogun denbora munduan, berez esteko zentzurik gu hau egiten gabiltza, baina ez da garrantzitsua da, baina ez da hain garrantzitsua. Eta nik pentsatzen beti perspektiba, eta niri asko konsolatzozte jakita efimeroa garela. Eta ez dekola, dinosaurietan pentsatzen dut, eta ja, dana pixkat relatibizatzen da. Orduen egia da, niretzako zentzu gehiago dekola, egoaize polit bat dauenien, bedartzan etzan, eta egoaize hori gozatzeaz, ze berez, ez gara etorri ezertarako bez. Orduan Gozatzera. Horrek laguntzen dizu. Beraz, gauzak lasaitasunez hartzen, gozatzen, eta ez
horregoten Hainbesteko urduritasunaren garrantzia hartzen, bai. menpean, ados. Ba, ez dakit, geratu zara Zazpia, konforme? baietz, Zu konforme geratu zara? Zer deskripzioarekin, gauza batzuk bai, beste batzuk Esango bai? nuke, batez bai. ere, zazpiarekin, berezitasunekin, Gauza batzuk desientetan bai. bat egin duzu, gero, bagenukan joerarena ere galdetzeko intentzioa, agian, kasu honetan, zure lanbideagatik ikuste gunelako agian estres egoeratan bizitzera ohituta zaudela, Bai. eta kontrastatu nahi genuelako ea nola bizi duzun. Baina etzen, beraz, badirudi justifikatzen ari naizela. Ez, oso interesgarri da, berez, bai. Hemen asko ikas dezakegu, A ber, eta Bai. gainera, eske pertsonak oso anitzak gara. Ezen gara mugatu eneatipo batera, Ez, noski? ezin Edo da, lau baitu, lerrotara. aliketa gehienetara. Baina hau, bertsoa. hau auto ezagutza tresna bada, eta Bai, jorratu baliagarria. dezakeguna luzaroan, eta sakondu, nahi izan ez gero, guk lehenengo hurbilpen bat egin nahi genuen, zu apurtxu bat gehiago ezagutu, eta pospozik egon gara zurekin, beraz, mila esker. Ze bai. Eta nahi Eskerrik asko. duzun arte. Bai. Eta zuri ere bai, Jokin, beti bezala Eskerrik asko, bikain Jokin. aritu zara. Eskerrik asko, plazer handia. Eta gure lagunei, hor dauden lagunei, mila esker zuei ere bai. Bederatzi eneatipo daude, munduan egoteko bederatzi modu, eta urrengo eneatipoan ikusiko gara. Aio! Eneagrama podcastaren bigarren denboraldia bueltan da. Begira produkzioek ekoitzi dute EITB Mediarako. Guau plataforman edo zure gustuko agregatzailean jarraitu gaitzakezu eta arpidetu.